Nire proiektuari regleten liburua deitu diot. Proiektu honen helburu nagusia ba regletak simbolizatzen duten ulertzea izango da eta baita regleta bakoitzaren kantitatearen balorea zein den ezagutzea eta ulertzea ere. Hortarako, hemen ikusten duzuen moduan, bat zenbakia azaltzen da eta jakin beharko genuke ze regleta jarri beharko genukeen ba utxune honetan. Kasu honetan batekoa izango litzateke. Orrialdea pasako bagendu azaltzen da bata eta lehen jarritako pieza eta guan bigarren pieza azaltzen da bi zenbakia. Horregatik bigarren pieza jarri beharko genuke eta bi kantitatea representatzen duena. Orrialdea pasa eta hiru azaltzen zaigu, beraz hiru kantitatea errepresentatzen duen edo simbolizatzen duen pieza jarri beharko genuke hemen. Jarraian lau zenbakia agertzen da, beraz lau zenbakia edo lau errepresentatzen duen pieza aukeratzen dugu. Urrengoan bost zenbakia, beraz pieza hauxe aukeratuko genuke. Jarraian sei zenbakia gehitzen zaio liburuari, beraz sei zenbakia representatzen duen pieza jarriko genuke. Hemen batzutan batera iten dira, orduan kontuz ibili beharko genuke eta listo. Oain daukagun zenbakia edo azaldu zaiguna zazpigarrena da. Beraz, hauxen jarriko genduke. Orrialdea pasako bagenu. Bueno, ikusten duzuen bezala moititen dira, baina izango zen ba, zehaztasun gehiagokin egitea orrialde bakoitza. Orain azaldu zaiguna. Zortzigarren zenbakia da, eta zortzigarrena hauxe izango litzake. Jarraian, ikusten duzue, batzuta moitu iten diala, baina beno. Berriro jarriko genituzke, bakoitza bere lekuan, helduko diogu pieza bakoitzari. Nola zen. Hemen bederatzigarren zenbakia azaldu zaigu. Bederatzigarren zenbakia. Ai, ez dut jarri. Bueno, berdin du. Ikusteko zein den helburua. Eta horria pasatakoan izango zen 10. Eta hemen orduan regleten guztien balioa ikus daiteke zein den. Konparatzen dugu luzera desberdinen bitartez balioa aldatzen dela. Ordena ere badago eta bueno, kantitate eta zenbakiarekin lanketa ere egin daiteke.